Atxaldeko bostak, e, Jona eta Usua, Arratxalde esaten eh, eh, Ezaten nabil, ikasle izan zeinatela, alainenak horrela dalako, baina gaur egun ja ikartzaileak dira, eta gauz egiten dituzte, alainu lasea. Bai, bai, klar. Arratxalde hon. Eta horra egitik ekarra dituzu. Bai, egin zuten ahatik ekarra ditut, baina orain ere ari da J fuego. Kontatuko digute, orain zertan da biltzan. Gero energia hidraulikoa zitzein behar deguta. Energia hidraulikoa zitze gingo dugu, hori delako energia berrezti eta ingenieritza kontuetan eta e, basabiltze sartuta, alain ekartzen izki guztu kontuak. Bestak beste, jone nondi zatoz, esan diaten? Ni hori zuritza dinator. Bai. E, karrera maitu goen duna nahi barren, joan nintzen masterra aiten e, Holandara, masterra europea, e, masterra europea -ra. energia berrezti garrietan bebai. Eta inauen e, espezializazioa e, erregai iraunkorrak mugikortasunerako, Holanda eta gero egonaz askenean negoziogiak Suitzan, ba hidrogenoan spezializatutako enpresa baten bebai, askenean hidrogeno azko errega ipilak egiten dabez eta bertan egonaz lanean proiektu baten, ba hidrogenoa produzitzeko eta sustatzeko e, Suitzako eremu baten zier ta horren nire iretesia masterrekoa eta orain orain bihazta orkestu dut Bruselasen. zen, Hoi Orduen ondo, dana entzun deolan lan kanpotik, oso bai. derramaten duelako negustiak guztiak asko jakin behar da, e, eta lan asko egin behar da, baina egia esan mugitzeko aukerak e, usue askenien berriz tagarriak ikase dituztu elako. Bai. Eta ikusten delako, hau egin eta gero, bitu ze lan ederretan sartzea, edo sartuta ja? Bai, barriz eta garriz eko hori ze hauke, eh? abaniko handi bat daukasula, da sumidetik Jo dezakezula, adibidez, ba, hidrogenoa izan dela, ez ba, hidrogenoa gehizo dago Europa aldetik, nien hasi izan hain internazionala, ni hemen dik nabil, e, nebalako mazterraia karriera gero Bilbon, Bilboko Unibertsitatean, sistema elektrikoari buruzta, eta jau biharria maia hemen bai. Egindako lana, e, zuena be, esan duzu, emetik nabil, egindako lana hemen egon zelako, ere e, lan garrantzitsu bat, e, saria ere, E, jasotakoa, azkainan, e, alain, hau bai izan zalako, e, ikasle zazoien, e, okerrezpan aukurtso maierako lanen bat edo, eta saria eta guztia jaso zuten. Ze lan egin zuten, neskauek? Bai, izan zan, 2000 eta eh. amasei, kagera maierako lan... Eh, netako sari bat era Felix Opelana saira aukestu ginean, da irabazi zuten eh, energia hidraulikoa lea lan egin. Nun, e, antzinako identifikatu zituzten, haietako bat oso berezia ez dalako errekako errota bat, Maria errota bat lekitxo mugan dauan Maria errota bat, eta bila batera egindako lana batuta, ba, hori irabazi zuten. Usuen, onditator lan hau egiteko ideia, bokerrezpan hau, e... E, alainek txibatu idan eren arabera. Mm. Hor badau, eh, aintzineko ingeniero euskaldun e, historiko bat, egiten duzu bat berarekin, etortik e, arakatzen hasten zari, azierko ideian onditator. Ez, eh, ingenieronak gero etorri zan asuntua izan zan, gutzako sorpresia izan zan, Eh, lan aukeratu genuen jone iakua dalako, da kitzarra ordu ba, beti etxegu etxera, ez? Eta laineri eri begustazako nideia, daia bertan hasi ginen, ba, bertan mankomuniadiaz berbetan, eta holan, eta eurak esan gaitzuen eh, txo, amen, Pedro Bernardo Villarreal de berriz, izen elegantia okan, ingenero bat egon zan, amazazpigarren mendian oso famatua izan zana, ta hori zen da gitxika gitxika ginen deskurri duten da azanean ba ba nahi berak ibili izan ganera san tipo bat ba ingineritza baina politika mebilizan lekitxoko izan san eta hori zen da iban Lehenengo liburua erderaz, be, liburua garrantzitsua izan zen mila saspirion dago Lehenengo liburua erderaz, e, berbatxe gana e, gravitatezko presei eta arkudun presei buruz. E, ideia praktikoak, berak biharraz ikasitzakoak, iazelan alzan diseinu egokizain, eta horan. Da ezin da esan lehenengoa izan zala munduan, zer eta argara izan aurkitu ziren presa pare bat arkudunak, baina bera izan sana hitzen dara izan mobitzen, eta bera hitzita oso arkudunak bera bultzatu basan, da diseinua oso oso gora ipatua izan da, ba, gaur egun egoera honean mantentzen dizelako presa horrek. Eta eskualdean bilakasten zari, eskualde zehatz baten zabiltzielako, e, jone eta bilatzea dituzue, e, eta ikergaia eta materiala. Bai, right. Bai, bilatu gendu ginen, e, ibai osoan zehar presak topaten batera joan ginen ba, landala nahi den azkenean, e, kati eta metroagaz, eta parte hori usue katalogaban azkenean zenbat e, presa eta zen presei buruz eta errotei buruz eta eh, lanabe bai ez da. Ez emate errota dauz eta zein da zein da honen guztiaren garrantzia geuko katzeko, zuen zata oso iku edalako, baina geuko katzeko. Ba, abatzanean guk egen izan zen, hori ze, ibai guztiz astertu entzinatik etorrena eta joan ekamaitzuan maitzuan alaineko menta den, maria errota astertzen. da nik egin lan hidrauliku hori. Eta zan haintzina ba, burdinolak eta burdinolen industria eguan bertatik, eta horra hitzik egoazan errotak, presak, da na, guk gehizoa aztertuko zuen presak errota, baina osatzen hidraulikoa hori zen zan. Daia zeran altzanein... Horro kerrezpanago errota bat ikusten egon gara, eta bueno, mapekin eta be bai... Horra da, e... mar hori da lekitxo... Bai. Lea ibaiza itxasoratzen den partia, eta horra dago mari errota. Hori be mari errota. Hori da, gaur egun zelan dagoen, barriztute. Bueno, eta zan errota horien garrantzi hori ez da? Bai, nun, eh, hor, horrek errotak, ja, eh, igual, eh, errotak eurak ez dauz, baina presak bat dauz egore kue gore honean. Horrek eh, hidraulikara turbinak ipinitza, eh, iaz ematen energia atera genun genuen, da lain handirik egin barek, presakia ja, eraikitza dauzenek, bai izango zen moldatze, moldaketa lan bat eta jase energia genuen atara, da, da Mari Errotaz berak jase maten energialko gana atara. Jon galdetuko diogu, Mari Errotari buruz, eh, momento baten, energia eh, hidraulikoan aurrere egiteko, eta azterketarako e, bueno, sekulako e, garrantzi izan dezaketelako, ez da? Dato zen, eta behiketa dauzen e, kontu hauek, e, kontatu diguzulako, inoizkotan, industrializazio eta izandako e, izan dako garrantzia noetan guztian, e, zein dela nonen e, garrantzia, alain, orokorrago ikuspegi orokorrago batetik? Azkotan, hau e, bera begiratzen da, modu futurista batean eta, baina kontuan hartu gabe, tokian tokiko historia, Eta tokian tokiko historiari behitzen basaio ez esaten da, burdino lehi da okionian eta maoz garen mendia eta mazia garena izan zela aroa burdino burdin lehena Euskal Herrian batez ere bizkaixan eta gipuzkoan. ez? Burdino lehen silikon balei bat, ez, Zeola hemen. Baite egitea kainoiak zulatzeko, burdina xaflatzeko, edo aingurak, ez, itxasontzien aingurak egiteko, eta hemengo burdinolak Europa mailan eh, referenteak ziren, Eta guzti horiek, eh, ertarotik eta datorren eh, historia guzti hori, gero konekta usan, ja, transmisio mekaniko gutzak, nik ezagutzen ditute eibarren eta orain ere errota txikiak, inkluso baserri modukoak nahiko mendialdera za, jauzia ondiri gabe, e, uraren indarrakin transmisio mekaniko bidez, ba, taladro bat edo zerra bat eta mugitzeko tresneria orain dikana handa ukatena, ez? Museo, Holako museo txikiak orain dikana ba, daude. Koldo Lizaren Larralde, e, identifikatu zituan bere ingenio hidraulikoak Gehibarren liburuan hogei errota e, zuela eta guk olarreagan egin genduan beste proiektu bat eta justu Unibertsitate Parian dagoan baserri xan, eta han, atera egin hogei kilobatioko potentzia laupa boste bizitzan zako baleokela, hori aintzinako estruktura hori egera eta ez. Hor badago historia bat ikera harria, eta horrek mugitu duen industria eta lan guztia ba, orain historiaren, ez, alfombrapean, ez, gehatu dala. Ba, ez talako ez Agian, hori, ez dago berbetan gabiltz, eta ez dakigu, eh, Maria Hortari buruz, eh, galdetu behar dizut, bai. jone, zuen tzape, eh, orain ikerlaria zarete, baina eh, ikasle moduen besatu eta ez, gaur eskualdin aldin geratuko gara, gaur bai. ikusiko, aber energia nola elortzen zuten, energia garbia gainera, zuentzape, sorpresi izango gozan ba? Sorpresi izan eta joan ginen leku askotara, joan ginen lekitzoko udala artzibora, man komunidadera, lea ibarrara, eta topo hau lehenengo bat ezaugarriek Mari Errotakoak mila bosteun garren urtean. Pentsa. Bai, ja martxan hasi izan. Orduen, e, orduztik ona, e, martxan egon, mo, martxan, egon, da intermitente. Batzutan lanien egon zan, pa, paroi asko eukidauz azkenien, ze ez ben lortu nahi behen efizientzia, inoiz ez diregoen pozik. Da mi ez azpire inguruen, e, e, pentsaten da ja espalain lan gehizau. Orduen, ja ondakin modure geratu zan, da indalagoetan marrurte, Ba, bota eraikine, ikine, ez esateko. Eta eta garren urtien lekitzeko udalak bazen e, obrak berrizteko eta gaur egun dekie gune didaktikoan moduen. Osea, irakusteko zelan nitzen malan antzine eta dibulgazen baina ez dekie helburu e, energetikorik. energetik horik eta hori da guk astertu gendune Elburu energetikotik astertzen duzu ezuek, bai. hori dalako, e, zuen lanbidie hori izango zalako, etorkizuneko bai. lanbide hori dalako. E, zer da, marien indarrarekin da bilena? Bai, mare, bai, mareak funtzionatzen dago, gauzie da, oso simple funtzionaten dago, marea gora iten dagoenean, konportatatik sartzen da ure, biltegi batera, orduen e, marea bajatzen da nien, altura diferentzi bat lortzen dugu, eta altura diferentzi horreri esker, marea baju dagoen nien, e, ura konporta batetik pasaten dugu, eta turbina baten turbina batetik eti pasarazten da, ure orduen guna iduguna da, turbina hidrauliko bat jarri bertan, eta uren indarra aprobetsatuz, e, energia, marean energia hori, energia elektriko e, bihurtu. Bueno, esan dira zu hor, e, txita dauen geuze bat ala, 2008-tien berreskuratzen bai. da, e, baina, bueno, e, elburu divulgatibo batekin, e, erakusteko nola funtzionatzen zuen, zuen tesia dalako, berrerabilidaitezke laun egorzek, ez Bai, bai. Benera, bueno, ez dakit zerrenta garri za izango basa, ma egon bueno, olanak, eh, ba, eh, resulta honak basan da, da posik eratu gien, no? kontua da mobitzia pur bat, da bat eze, ba, entzinako gauzak eh, ez galtzia, Erabili aldizelako, eh? ez? Ez, ez du egin beharre zer barriri, ja esku, eskura daukaguna, ba, purba moldatu, eta listo. Kasu honetan, ezterbarrik barririk egin barik, dagoena moldatu lortzeko el elburua, oazkenien, energia berriztagarriekin aurrera egitea, etorkizun hori izango dalako. Hori da, eh, zuen lana horrera bideratu eta zauzie bai, eh, momentuz dagoena berrezkuratu, gauzak sortzen jarraitu, hidrogeno kontuak eta galdetu, eh, esan didazulako hasi eran, eh, jone, galdetu hartzuti, momentu honetan zetan zabiltzien bizo, kapurtxu bete esan be hidrogeno kontu eta zer dan, eh, usu eta jone, nola ikusten zuen etorkizun zuen e, eh, bide honetan? Ba, bueno, nik uste dut, nire kasuen hidrogenoan mundu oso barri da, Baina, bueno, nik uste asko dagoela garatzeko eta asko dagoela iteko, orduen ikusten dut potente, ikusten dut etorkizune eta uste dute badauzela aukerak. Oin amen ez hainbeste, kanpo hau zau dauz garatzen, baina, bueno, elduko dauna bai nik uste dut. E, ni energia klasterrian nabilon, orduen bat ez beba, mengo tokiko enpresen eta araikundien e, ba, kolaborazioak bultzatzen apurua, da ba, hemen fuertea dana sektore elektrikoa da, orduan sektore elektrikoa da barrizta garri zena apurra batu eta bultzatzea, eta nik uste hotel duko dela. Eta zen duan lain, e, joneta eta Usuen moduko e, neskabatzuk zure ikasle horiak izatia. Claro, Oso representante onda, gaiga, Europa, da, baina, ona gaia bialtzen Europara, baina ni nahi ona buelta hau, eta Suiz Suizan egon behar gehan, ez? Hidrogeno hasik ba, hemen ere, energia hidrolikoa ez lagu hauek aurrera ateratzen, ba, olako talentu duen jendia, ez? Geratzia. Bueno, erakustaldia behintzat egiten gauzelako, talentu duen jendia, ikusi duzu, ja? Ar e, arpizek, izenak eta bizenak, eta esan dako, daukaguna e, berrera bili, eta, bueno, alternatiba berriak sortu, bai, Esaten gabiltzen atorretan zeinisten dugu, azkenean etorkizun hori izan behar darako. Hailan, alain, ulazia, laster arte. Laster arte. Bueno, neskak, plazer bat, eh, tortie, Uxue eta jone gure gana. Ezan horren besterako, ez da? Azkenean, telebizta, hidrogenu da bilena, hau, erraza izango da. Jonet, usu, zorion txu izan da segilean nien asko asko.